Azpitik datorrena ari da korronte aldatzen, eta azpitik datorrena da, gero eta gehiago dena merkantilizatzea, dena merkantzia bada, eta saiatuz berriro ere laburbiltzen lanaren edo lan eskubidearen inguruan lan eskubideak zer suposatzen du laburbildu izango balitz, lanaren nazioarteko erakundeak oso argi esan zuen 1944. urtean, lana ez da merkantzia bat. Lana merkantzia bat baldin bada, ahaztu dezagun lan zuzenbidea. Lana ez da merkantzia bat, eta lana izan beharko litzateke, gure ereduan izan beharko litzateke gizarte eskubide bat, aipatu dudan guztia inplikatzen delako, gizarte eskubide bat, eta ez zakarrontzira botatzeko moduko aldagai bat. Horregatik, planteatu daiteken galdera bat honen inguruan da, lan eskubidea da zuen azterketa, eta oso ondo enfokatua lan eskubidea. Orduan nik planteatuko nukeen galdera da, noski lan eskubiderik gabe, ez bada bermatzen lan eskubidea, enpleguan egonkortasunako printzipioa, ez bada bermatzen lan eskubidea, lan eskubiderik gabe, zertarako nahi dugu lan zuzenbidea? Guk klasean erakusten dugu lan zuzenbidea, hortik egongo da koderen bat. Dauzkagu lege pila, arau pila, gutxieneko soldata, gehienezko lanaldia, gutxieneko segurtasun baldintza, oporretarako eskubidea, amatasun eskubidea, nahi duzun guztia. Baina lan eskubiderik gabe dena jausten zaigu. Egun batetik bestera, enpresak baldin badauka erabateko askatasuna eta erreztasuna eta merke irtetzen bazaio zu kaleratzea, zertarako nahi duzu eskubide guzti horiek? Egoera hori bezain larria da. Lan eskubiderik gabe, zertarako nahi dugu lan zuzenbidea? Lan eskubidea da, azaltzen saiatu naizen bezala gure eredu politiko-sozial guztiaren euskarri nagusia. Lehendik ere nahiko malgua bazan, malgutasunen aitzakian egin dira, malgutasuna handiagotu da, aktibitate ekonomikoa sustatu eta enplegua sustatzeko aitzakian, baina hor, fondo-fondoan, lanaren prekarizazioa da, langabeziaren beldurra eta lan baldintza txarren bidez, produktibitatea handitzeko Espainiako ekonomiaren problema handi hori, ez? Oso balio erantsi gutxi ematen diola zeri, orduan balio erantsi handitu kosto salariala jaitsiz, baita ere, ez? Bai, Hala? Argi dago, oraingo malgutasuna eta oraingo legediaren ez dute argi esaten, baina argi dago helburua dela lehiakortasuna irabaztea kostua jaitsita. Kontua da, ez, nabarmena da, langile lanaren prezioa jaitsi horrela irabazteko lehiakortasuna. Produktibitatea, nik uste dut produktibitatea indartzeko beste eredu bat bilatu beharko litzatekeela. Bultzatzen ari eredua, lehiakortasuna irabazi. Lana merketuz, hori da sartzea Txinaren, ereduan, ez maila berean graduan, baina bai ereduan. Orduan, hor Txinarekin ez diozu inoiz irabaziko horretan. Eta helburua baldin bada produktibitatea eta indartzea, nik uste dut hor aitzindaria dela, desde luego, estatu mailan Hego Euskal Herria eta agian hau ja zalantzaren bat daukat, baina esango nuke Gipuzkoa. Bereziki Gipuzkoa. Gipuzkoan daukagun egoerarekin, besteak beste, Gipuzkoako metalgintzakoa da, Gipuzkoako metalgintzakoa da Bai, konbenio hoberena. Eta langabezia datuak Gipuzkoan dira hoberenak estatu osoan. Orduan, horrek erakusten du, ez nik beti jartzen dut adibide hori Gipuzkoakoa, ze horrek erakusten du, justu ere irabaztea lehiakortasuna eta hobetzea lan merkatua, baina ez lanaren prezioa jaitsi, baizik eta zer egiten da Gipuzkoan. Gipuzkoarrak garenok ez dugu, ez gara pasako. Baina gauzak ondo egiten ari dira. Kalidadea, innovazioa, formazioa, produktibitatea. Produktibitatea, kalidadea dagoelako eta gauzak ondo egiten, balio erantsia hor, ez, lana merketuz. Orduan, justo Espainian estatua bultzatzen ari dena, Gipuzkoak, erakusten duenaren kontrakoa. Orduan hemen, jarraitzen dugu gure ereduarekin, ze bestela jai daukagu. Baina Espainia estatuak, erabateko babesa dauka, daraman politika eramateko noski, besteak beste dauka europartasunaren ez bakarrik babesa, baizik eta presioa. Momentu honetan europartasuna, europar gizarte eredua daukan etsairik handiena da europar batasuna. Hori Kabreatzeko modukoa da, ez? Bai. Saltzen digute Europa, Europa, baina gauza da Europa, Europatasuna da etsai handiena, ze egiten ari dana salgai jarri, bakarrik falta da salgai jartzea Koliseoa eta Atenaseko zera. Bai. Jo. Ba, honenbestez, eskerrak emango dizkiogu Aitorreri, egin digun ekarpen interesgarri honengatik, eta hurren arte. Oso ondo, ba, mila esker.